Kaixo, egunon danoi, eta ongi etorri seminarixora. Gaurko ZTB saio honetan digitalizazioari buruz berba ingo dugu, eta horretarako gonbidatu dugu Leire Lison. Leirek esplikauko dozku nola izan dan, nola iritsi da gure gizartia hain digitala izatera. Eta digitalizazio holek nola baldintzatzen daben gure bizitza hainbeste gaur egun, eta etorkizuna ere gero eta digitalagoa izango dala pentsatzen dugun honetan, ze garrantzitsua dan guk ulertzia ze gertatu dan historian zehar, zein izan dan eukidogun transformazio digitala, guk gure iritzi propio bat desarrollatzeko eta etorkizunera begira bebai ikuspegi kritiko bat garatzeko guk gure partetik. Leirekin godozkuna da olako 60 urteko bidai bat eta kontauko dozku 60 urte hauetan nolakoa izan dan transformazio digitala eta horrek nola baldintzatu daben, ero ze eragin euki daben Euskal Herrixan. Ingo dozku abiatuko da, ero bere ikuspegia izango da pixkat historikoa eta filosofikoa, eta transformazio digital honen aurrian, zelako estrategiak hartu izan dian euskeratik ero buru jabetzatik. Bai? Hori da Leirek azalduko dozkuna. Leire, eskerrik asko txaldia prestatzearen eta zure ezagutza gurekin konpartitzearen. Leire ez dago bakarrik, Goiatz ere etorri da, Goiatz Oiartzabal, hemen ikusten dozue Badalabeko zuzendaria da. Badalabekin batera antolatutako saioa dalako gaurkua, hitza emango jat, eta berak aurkeztuko dozku pizkatxo bat Badalab, eta Leireri buruz ere gehiago kontauko dozku. Eskerrik asko etortzearen eta espero erabilgarria izatia gaur entzuten duguna. Eskerrik asko Maite. Eta eskerrik asko danoi gaur hemen egotiarren, ikasliai, ikasle zaretenoi eta hain ikasle zaretenoi ere bai. Maitek esandako moduan ni Goiatz Oiartzabal naiz eta gaur egun nabil Badalaben zuzendari lanetan. Badalab da hizkuntza berrikuntza laborategi bat. Eta hitz oso gutxitan adierazteko zer dan, azkenian guk nahi duguna da laborategi izaera horretatik ekarpenain euskera ere etorkizunean bizirik egongo dela bermatzeko edo bermatzeko egongo dela hiztun komunitate bat euskeraz ere bizitzeko autua ingo duna. Eta hortako oso simplea da gure apostua zein dan, eta kokatu behar dugula orain hizkuntza ere euskera, kokatu behar dugula gaur egungo gizartiak dazkan erronketan eta agerikoa den moduan, digitalizazioa eta tresna digitalak badira guretzat hiztun komunitate bezala eta hizkuntzarentzat erronka importante bat, ez? Azkenean digitalizazioak ireki digulako mundu zabal bat, nik 40 urte ditut eta bain dela 40 urte ez genezkan alako mundua, baina gaur egun badira plaza berri batzuk zeinetan euskerak ere presente egon behar duen baldin eta bizirik jarraituko baldin badu. Eta hortako bagabiltza gauza mordo bat egiten, zuen bizilagun Anderrekin bagabiltza nolabait erronka digitalen inguruko ikusgelarako bideoak sustatzen, eta Leirerekin daramagu denbora luze bat elkarlanean ikasle izan danetik, Leirek humanidade digital globalak ikasi ditu Bilbon, eta badaramatza gurekin 2 urte lanean, nahi dugulako ulertu ondo, alde batetik digitalidadiak lehen esan dakoa ez, ze ekarpen egin aldion euskararen bizi berritzeari, baina beste alde batetik ere, nahi duguna da ulertu zuek gazteagoek nola ulertzen dituzuen digitalidadeak eta bar, nolabait hortik komunidadeak eraikitzen asmatzeko, elkarzaintzeko eta hizkuntzari ekarpen egiteko ere. Orduan, ibilbide luze bat daukagu, gauza asko egin ditugu elkarrekin, ez no, horra asko sakontzera, ze ustez berea dela gauritza. Mila esker. Piztuta dago, bai. Mila esker lehenik eta behin gonbidapenagatik, eta ziko naiz behingo aurkezpena. Gaur digitalizazioa eta Euskal Herrian digitalizazioa nola eman den edo nola etorri den aurreko 60 urteetatik onaino. Horri buruz hitz egingo dut, eta orain filosofia ikasten nabil Donostin masterra. Eta ikuspuntu horretatik landu nahiko nuke gai hau, naiz eta teknologia den filosofiatik ere lantzen alden gaia da. Horretarako abiapuntu gisa, orain dela gutxi ETBek kaleratutako dokumental bat hartuko dut, klik belaunaldia, ez dakit ikusi duzuen, badago primeran plataforman euskaraz, edo ETBko webgunean, eta bertan
hitz gutxitan esan da, ez naiz bertan gehiagizako duko lan bikaina egin duten, nire ustez, eta bertan hainbat gazterekin aritu dira hizketan, elkarrizketak egiten, bai Euskal Herrian, bai Euskal Herritik kanpo, eta hor jartzen da gaztea, bere gurasa ondoan, kamera horrean, eta hitz egiten dute hainbat gai, niretzat ez nintzateke gai izango kamera baten aurrean horri buruz hitz egiteko, nola sare sozialetan, nola eragin dien osasun mentalean, sartzen dira noleixia, bataz bere buruaz bat beste egitea, nola sare sozialak eragindako eraginak kaltetu izan dien bizitza, eta horretatik nola atera diren batez ere, nola hortik ateratzen alde, nola sare sozialak bizitzeko modu osasungarriago bat dagoen. Baina hor, filosofiatik nator, eta filosofian egiten duguna da, dena zalantzan jarri, ni Leire izena dudan ere, zalantzan jartzen aldudan, familian bertan, izaten alduten lehenengo nire lehenguzina guztien izena, nire aurretik baino, eta jazakit ez da Leire edo Alicia naizen. Baina hor, filosofian dena zalantzan jartzen dute, eta baita ere dilemak, arazoak, beste ikuspuntu batetik erakustea saiatzen dira. Naiz eta filosofiatik ez dizute irtenbide bat emango, baina bai, arazo batean ataskatuta baldin bagaude, foku aldatu eta beste modu batetik ikusiko dugu. Orduan nik egin nahi dudana da, dokumental honetan planteatzen den arazoa, badela nola digitalizazioak gazteen bizitzak kaltetu duen, hori da hemengo oraingo arazoa, hori beste foku batekin landu nahiko nuke. Beraz, arazoa da digitalizazioak gazteriaren bizitzak aldetu du. Fokua jartzen da bertan gaztearengan, zertan ari den gaztea, ze sare sozialetan dabilen, ze eduki ikusten dituen, hori da fokua, dokumentalean jartzen dena. Hor, erantzukizunak ere bilatzen dira, zagertzen dira bai gurasoak, nola ze arduragabeak diren, nola usten duten beraien seme-alabak sare sozialetan ibiltzen, arduratsuagoak izan beharko liratekeela, gero ere gazteriaren erantzukizunari buruz aritzen dira, nola gure arteko atzeralikadurak ematen diren, nik publikatzen duena ondokoari eragiten dion, eta nire edukiak influentzia handia daukala. Irakaslerengan ere jartzen da, nola klasean ibili behar duten 5 orduz ordenagailu baten aurren, ezakit zuen kasua den, baina hori irakaslerengan ere heziketa egon behar dela, ikastolaren aldetik, eta digitalizazioa modu osasungarri batean erakutsi behar dela. Gero ere administrazio publikoaren erantzukizuna bilatzen dute, nola gobernutik legeak egon behar diren, limiteak, zeduki erakutsiko den, eta hor, iristen diren konklusioa da, irtenbidea, legislazioa. Egon behar da, muga bat, kanpotik, gure jarrera edo neurtuko duena, ze gu gure burua ez gara gai, orain arte behintzat, hori kontrolatzeko. Baina nik esan dudan moduan, filosofiatik natorrenez, fokua aldatuko dugu. Eta ikusiko dugu, ea horrek eragina duen erantzunkizunean, beste erantzunkizu batzuk aurkitzen ditugun, eta beste irtenbidere bat egon daiteken, naiz eta esan bezala filosofiatik ez dizuegu erantzun bat emango. Fokua aldatuko dugu, eta ja ez da ikusiko soilik gazteak zertan ari diren, edo zertan ibili diren orain arte, baizik eta pizka bat atxera egingo dugu, eta nola erantzukizuna lantzen den dokumental horretan, nola gurasoak, irakasleak, gobernuko ordezkariak, hor komunitate osoa, ez da? Gure kasuan euskal komunitatea, orduan. Gure fokoa izango da euskal komunitatea zertan aritu izan den orain arte digitalizazioan. Eta horretarako historiara joko dugu. Baina hor esan beharra dago, digitalizazioari buruz hitz egiteko apur bat gaia zedarritu akotatu behar dugu muga hor, ze lurraldei buruz hitz egingo dugun, ze mundua oso zabala da, digitalizazioa eman da aldi berean mundu osoan, eta hor, guri interesatzen zaiguna momentu honetan, gehien bat da, hor, Estatu Batuak, Europan, bizi izan duguna, ze hori da, mendebaldean gehien ikusi izan duguna, eta nolabait orain identifikatzen aldugun esperientzia da. Ongi gertutik ezagutzen dugu, baina ere Asia, Hego Amerika, Afrikan, digitalizazioa eman da, garrantzitsua da, baina oraingoan guk gertutik ezagutzen dugun hori hortik abiatuko gara.
Bale, eta esan bezala, historiatik abiatuko naiz, azkenengo 60 urteetan, eta horretarako lehenengo pausua 1969 izango da, ARPANET, izan zen estatuatutako proiektu bat, interneta abiatzeko. Interneta hemen hasi zen. Gobernutik, defentsako sailak, esan zuen behar zutela modu bat, hainbat herrialderekin komunikatzeko, eta hor defentsa saila, helburu militarrak direla eta hasi ziren interneta garatzen. Lehenengo konexioa 1969an izan zen, lau unibertsitateen artean, eta hortik aurrera hasi ziren apur bat interneta den hori garatzen. Baina esan izango 1992 arte, mundu osora iritsiko zena. Ordu tarte horretan, interneta existitzen zen, baina ez oso konektatuta. Zu eraikin batean izaten altzen dituen 20 ordenagailu, eta horiek konektatuta egon, baina ondoko eraikinean zeuden beste 20 ordenagailuak, eta ez egon modurik beraiekin hitz egiteko. Horri deitu izan zitzaion Ethernet, eta, gara ipatuko dudan beste ikerketa zentro batetik abiatu zen, eta hor ikusiko dugu nola egin zuen. Bale. Orduan, hor bitartean, Ethernet. Zuk eraikin batean, izaten altzen dituen zure ordenagailuak, eta 1992an ja sare guztiak, beraien artean, eraikin guztiek, hitz egiten altzuten beraien artean, eta ja hasi zen gaur egun ezagutzen dugun internet hori garatzen. Google oso ongi ezagutzen dugu, ezta? Bertan da gure biakitak egiten dugun leku nagusiena. Eta Google, berez, ezen agertu 1998 arte. Interneta ordu arte bazen nolabait zuek imaginatzen duzue horri bat linkez beteta. Halako zerbait. Orduan, hortik nabigatzea oso zaila zen, eta horretarako zeuden bi gizon hauek unibertsitatean doktorego tesia egiten eta lortu zuten hori apur bat ordenatu. Eta zuek hitzgako batekin bilatzen alzenuen nahi zenuen guztia. Orduan, ja, hori apur bat ordenatzen hasi zen eta egun bizi dugun internetara gehiago hurbiltzen da. Bale, izain dugu internetari buruz, zerbait ukitu ezin dena, baina hor, ez lehenengo ordenagailu pertsonala, baina bai, herritarraren gana erabilerraztasunari dagokionez, lehena Macintosh izan zen, eta lehen, ordu arte, ordenagailuek itxura hau zuten. Guztiek, ordenagailu pertsonak eta jendeak erabiltzen zuen, harrigarria niretzat, baina jendeak bere egunerokotasunean ordenagailu pertsonalak horrela erabiltzen zituzten. Baina 1994an Macintoshek ikarri zuena izan zen itxura hau. Zuk ordenagailua erraz erabili zerbait grafikoa egitea, eta horrek eragin zuen oso saldua izatea produktua, etxe gehiagotara iristea, eta orduan ja digitalizazioa hasi zen benetan bere garrantzia hartzen gure egunerokotasunean. Ordenagailuak ere bazuen itxura hau, kriston kutxan, eta horrein oso fina izan den, horrelako itxura bazuen, eta hor zerbait anekdota edo lehen aipatu dugu, bazegoen ikerketa zentro bat, Xerox Park, Palo Alton, Silicon Valleyin hor dauden enpresa guztien gunean, eta ikerketa zentro horretan sortu zuten bai interneta, bai ordenagailu pertsonala, bai programazio modu bat, objektuetara bideratutako programazioa, beraz, ikerketa zentro batean bazegoen guztia. Egun erabiltzen dugun konputazio hori, nolabait asmatu zuten. Baina, 1979an, Steve Jobs, badela Appleko sortzailea, ara jun zen bizita egitera eta ikusi zuen horrelako pantaila bat. Hori ikusi zuen. Eta zuten, ostia, zideia ona, ez da ze produktu ona. Eta, zer egin zuen hori kopiatu, merkaturatu, eta atera. Berez ezen izan bere ideia originala, ez eta oso pertsona abia zen, oso inteligentea, baina jakina da eta badago elkarrizketan, berak kontatzen du, nik ideia hau konpiatu izan nuen, ikerketa zentro horretatik.
Interneta Ethernet esan dudan hori, nola eraikin batean konektatzen altzen dituen ordenagailuek horiek ere bai ikerketa zentro horretatik abiatzen da, bertan bazegoen pertsona bat lan egiten, eta esan zuen, ostia, hau negozioa egiteko, kristona da orduan, ikerketa zentrotik atera, presa muntatu eta Ethernet zabaldu zuen. Eta gero, 1991ko internet hori, Tim Berners-Lee, bazen ikerketa zentro nuklear garrantzitsuenetako bat, hemen Ginebran, Europar Batasunean, eta bertatik atera izan zen hori. Gero, egia esan behar da, ere bai, askoz lehendik ere botatzen aldugula, eta 1978an egon zen aurkezpen bat, non gizon bat, atera zen, eta aurkezuen horlako ordenagailu bat, baina ezen izan 1900 piku arte, non demonstrazio horretatik atera ziren beste ikertzaile batzuk guzti hori garatu zutenean. Jarraituko dugu eta badaukagu Apple, baina badaukagu ere bai Microsoft. Eta izan zen urte bat geroago, noiz Windows atera zen, eta hor baditugu gure bi ordenagailuak. Batzuk Apple erabiltzen dute, beste batzuk Windows. Eta baditugu ordenagailuak, badaukagu mugikorra. 2007an, ez da mugikorra sortu, aurretik ere existitzen zen, baina 2007an Applek nola ezarri zituen base horiek, estandar horiek, esan ez, hau izango da etorkizuneko mugikorra, eta hortik aurrera enpresa guztiek, nola diseinua, funtzionamendua, ezaugarriak kopiatu zituzten, eta mugikorra ez da gehiegi aldatu, botoia desagertu da, baina itxuraz, hau da, egun gehien ezagutzen duguna. Bale, orduan, baditugu ere bai, badaukagu interneta, badaukagu ordenagailua, mugikorra, baditugu sare sozialak, eta hori da gehien bat dokumentalean aipatzen dena, orduan, hemen ez naiz hartuko Facebook zer den, naiz eta ezakit hemen inork gazteriaren artean dugun, baina Instagram bai ezagutzen dugu, TikTok nahiko berria da, baina kriston arrakasta izan zuen. Eta badaukagu beraz, baditugu ordenagailuak, fisikoak, badaukagu interneta guztiak konektatzeko eta internet horren gainean sare sozialak sortu ziren. Esan beharra dago eta hor koloreak garrantzitsua dira hemen, ze badaukagu bade batetik, ARPANET, Windows, Macintosh, nola, poltsa horretan sartuta, eta Googleetik aurrera, ordura arte internet bazen nolabait irekia edo inork ez zuen monetizatzen zu bertan zeundenean, ez inork ezekien hor internetetik zemitzanik edo orain nola trakeatzen zaituzten bezala, non zabiltzan, ze gustatzen zaizun, zenbat denbora ematen duzun, ordura arte interneten libre ibiltzen altzinen. Hor ja 1987, 1994, ja ziren sortzen Amazon, Netflix, Google hasi baino askoz lehenago ja existitzen ziren enpresa bezala eta internet bai erabiltzen zen negozioak egiteko, baina interneten bertan egoteak ez zuen suposatzen inor dirurik egiten ari zenik. Baina Google sartu zenean, ja gauza aldatu zen. Ta ideia ere, Google-ena monetizatzeko hitz klabe bat sartzen baldin baduzu, horrek beraiei laguntzen die profilak egiten, pertsonen profilaketa egiten, eta hori enpresai saltzen, iragarkiak egiteko, hori Google hasi zen hori egiten, baina ezen ez da ere bere ideia zen. Izan zen beste laborategi batean, gizon batek izan zuen ideia, sortu zuen bere webgunea, eta gizon horrekin hitz egiten aritu zen, negoziaketa bat egon zen, baina azkenean atzera bota, Googleek bere aldetik bere negozio egin, eta bestea laborategira itzuli zen. Beraz, hor Googleetik aurrera, horiz dago, ze bertan ja hasten dira sare sozial guzti horiek Googleen metodo berdina erabiltzen, nola? Zu ibiltzen zarenean interneten, zure profilak eta egiten duten, zure datuak hartu, zuk sartzen dituzun hitzgakoak hartuta hori saldu, orduan hor ja badaukagu dinamika bat. Aurrera jarrituko dugu eta orain arte ikusten alda, hori nahiko pribatiboa izan dela, nolabait enpresak izan dira produktu horiek ikarri dituztenak, enpresak izan dira dinamika horretaz aberastu direnak, baina horren aurrean badaude ere beste dinamika batzuk, beste mugimendu batzuk, horren aurka edo alternatiba modura aurkeztu direnak. Eta hor adibidez,
1992an agertu zen GNU Linux, eta hor garrantzitsua da bi izen horiek, ze gauza ezberdinak dira, baina batera sartu zienak GNU, bada sistema eragile bat, nolabait, zu ordenagailu bat erabiltzen duzunean, baukazu parte fisikoa eta aplikazioak, baina hori bien artean konexioa egiteko behar duzu kodea, behar duzu lenguaia bat, behar duzu sistema eragile bat, hori da, sistema eragilea. Eta hala nola, bagenuen Macintosh eta Windows, badaukagu GNU, nahi duzuen bezala, eta Linux badela zatitxo txiki bat kode horretan, baina berez gehien entzungo duzuena da Linux bakarrik, baina izen esateagatik izen osoa bada GNU Linux. Eta hori da sortu izan zena kode irekia, nolabait voluntarioa, jendea inork ez zion ordaindu, nolabait alternatiba gisa aritzeko. Hori ordenagailuentzat, bilatzaile moduan Googleen aurrean, izan zen Firefox, eta hori ere, uste dut nahiko ezaguna dela, ez dakit inoiz erabildu duzuen, baina badaukagu alde batetik. Ordenagailua erabiltzeko sistema eragilea eta interneten ibiltzeko bilatzailea. Eta noski, mugikorrarentzat ere behar dugu beste sistema eragile bat. Bai, badaukagu enpresena, badaukagu ere alternatiba dela Android. Baina hor, kakotzen artean hartu behar da Android, ze ezagunena, edo gehien ezagutzen den bertsioa, bada Googleek zuzenean zuen mugikorrean sartzen dena. Orduan, abiatzen da, nolabait, kode irekiko mugimendu batetik, baina Googleek hartzen du, eta bere bertsioa egiten du, saldu ahal izateko. Orduan, hor, bai, alternatiba da, baina ez asko ze ala beharrez sartzen diguz Googleek gure mugikorretan. Orduan, berriro. Badaukagu gure denbora lerroa, non kokatzen dugu alde privatiboa, Apple, Windows, Google, sare sozial guztiak, baina baita ere baditugu azten diren mugimendu horiek alternatiba gisa, jendea interesatzen zaiona izu. Nik ez dut nire esperientzia digitala erabat monetizatua izatea. Orduan sortuko dugu gure kabuz, gure alternatibak. Eta hor, garrantzitsua da, ze esan dugu, euskal komunitatuera begiratuko diogu. Eta orain arte hitz egin dugu batez ere kanpotik etorri den zerbait, eta egia da, ni oraindik ikasten nabil nola iritsi den zehazki digitalizazioa Euskal Herrira, non izan zenengo ordenagailua, baina horretan ez naiz hartuko. Gehiago da, nola kanpotik egun bizi dugun, eta uste dut orain arte esan dudanaren gehiena, Google, Apple ezagutzen dugula, agian bere historia ez, baina nahiko ezaguna egiten zaizkigula izen horiek. Eta orain, interesatzen zaiguna da, eta Euskal Herrian nola hartu izan dugu mugimendu hori. Ze abiatzen gara dokumentaletik non enpresa pribatu guzti hauek sortu duten digitalizazioa oso kaltegarria da gure gazteentzat. Sortzen ara duten edukia oso kaltegarria da, ez dago inongo kontrolik. Nola gelditzen aldugun hori, eta emate duten irtenbidea da hori, justu hori, mugatu behar da, legea jarri behar zaizkio, enpresak berak izan behar du, arduratsua izan behar du, bere burua kontrolatu, baina ikusten dugu, badagoela ere beste modu bat horretan aritzeko, eta bada, zergatik erabile behar dugu digitalizazio hori, teknologia hori, gurea sortzen aldin badugu, tarazoa sustraietik kendu. Horretan pentsatzen hasi ziren librezalekoak, 2003an, mauda, nolabait, taldea egonkortu edo izena eman zuten urtea, baina aurretik ere, suposatzen dut, ongo zela jendea interesatuta edukiak euskaratzean, sortzean digitalizazio entorno ingurune bat seguruagoa, libreagoa, baina 2003an ja badaukagu talde bat izenarekin, oraindik jarraitzen duena, Euskal Herriko digitalizazio hori beste ikuspuntu batetik sortzen, eta beraien webgunea saltzeatzen alduzu eta ikusten alduzuen pila bat tresna euskaratu dituzten, guztiak libreak eta eskaintzen duten esperientzia digitala bizitzeko behar duzun guztia. Ere esan beharra dago, 2017an sortu zen hortik abiatuta hezkuntza librezale, eta hori bai zentratzen da hezkuntzaren alorrean,
non bultzatzen duten ikastetxeetan, kode librea, teknologia libreak erabiltzeko, eta bar. Horretaz gain, hitz egin dugu Windows, Macintosh, GNU Linux, hor bat gau Blueberry Linux, eta bada Donostiako ikastetxe batean sortutako sistema eragilea, erabat euskalduna, guztia euskaratuta dago, eta zehazki hezkuntzarako prestatuta dagoena. Nik badaukan nire ordenagailuan, eta baditu tresna pila bat, dena euskaratuta, eta hezkuntzara bideratua. Gero, badaukagu, Mastodon euskaraz jarri dut hor, baina hobe izan beharko litzateke Abraska taldea, ze badaukagu interneta baditugu tresnak, badaukagu sistema eragilea, baina sare sozialak ere badaude ez direnak Facebook, ez direnak Instagram, ez direnak enpresa batenak. Eta horri ditzen zaio Fedibertsoa, dinamika apur bat ezberdina da, non ez dago enpresa bat horren atzean, baizik eta komunitatea bera da, sare sozial horien jabea, eta zeo zer gertatzen baldin bada, komunitate horrek baditu bere arauak eta bere erantzukizuna, eta bere askatasuna ere bai. Eta hor badaukagu Abraska taldea Euskal Herrian zeina arduratzen ari den bere kabuz, euskaratzeaz sare sozial libre horiek, ze horrek ere puntu bat da Fedibertsoan zure instantzia sortzen duzu, zure komunitate propioa, eta beraz zure hizkuntzan izan daiteke. Ez du zertan izan behar Instagram ez da euskaraz edo gazteleraz edo ingelesez erabiliko duzu. Baina bertan, Abraska taldeak egiten ari dena da sortzen euskarazko instantziak, euskarazko guneak, non gure komunitatea garatzen aldugun. Ta nik gonbidatzen zaituztet Mastodon saltzeatzera, ze bada Twitterren kontu bera, isa orain, bada gauza bera, baina ez dago enpresa bat horren atzean, ez dago inor, zuek vigilatuko zaituztena, ikusiko duna zuek igotzen duzuna, ez mugari jarriko zaituztena, eta badago hor komunitate bat erabat voluntarioa hori garatzen. Eta nik uste dut Fedibertsora sartzeko nolabait oso aukera ezaguna, ze bai Twitter isa bilakatu zenean oso eskandalo handia egon zen, eta jende asko pasatzen Mastodonera, ze bada nola aukera librea. Baina badituzte sare sozial pila bat, Pixelfeld dela Instagramen gauza bera, eta hori saltzeatzera gonbidatzen zaituztet. Beraz, badaukagu, baditugu sare sozialak zeinak ez daude enpresa baten menpe, ez dago algoritmo bat edukitzar hori edo soilik zuri gustatuko zaizun hori, zure ikuspuntua bideratuko duen edukia partekatuko dizuna, baizik eta badaude sare sozialak erabat horretetik kanpo. Elkartenet, bada elkarte bat 2019an sortu zena, eta beraiek egiten duten alde batetik da, Blueberry Linux bezalako sistema eragileak ordenagailu zaharretan sartu, ordenagailu zaharrak berrerabili, eta beraien beste sistema eragile bat sortu dute iparralden, Txiki Linux silaba, eta hori da iparraldeko eskolen beharretara bideratutako sistema eragilea, beraz, beraien beharretara sortutako sistema eragile euskalduna. Eta beste proiektu bat dutena, alde batetik ere bai, Marokoko ikastetxeetan ordenagailu zaharrak eramaten dituzte, eta gero ere hemen Euskal Herrian sortu nahi dutena da ordenagailuak birziklatzeko, berpizteko zentru bat bultzatu horrela, aldaketa klimatikoaren gaia lantzen da, jasangarritasuna eta hemengo zabor teknologiko guztia berrerabiltzeko. Eta gero hor dago Badalab. Eta Badalaben Goiatzek aurkeztu duen moduan planteatzen da nola etorkizunean euskal komunitate hau, nolakoa izango da, nolakoa erabiliko dituzte aukera hauek, ez dituzte erabiliko, zertan ibiliko da. Orduan, laburpen modura edo pizkat itzulita esan dugu gure arazoa zela digitalizazioa gazteria zapuzten ari du, kriston esperientzia txarra izaten ari du, arazo mentalak, eta bar. Fokua aldatu dugu, ja ez dugu ikusi soilik gaztea zertan dabiltzaten, baizik eta zer gertatzen da euskal komunitatean nola iritsi da digitalizazioa ona edo ze digitalizazioa daukagu hemen, eta ikusi nahi dugu ea horren aurrean erantzukizuna edo irtenbidea aldatzen den. Erantzukizuna ikusten dugun bezala, badago jendea erantzukizuna bere gain hartu duena, arazo horri
zeharka konponbide bat emateko, edo hori zuzenean saihesteko. Ze agian ez dute pentsatu zuzenean gure gazteria zapuztuko da digitalizazioagatik. Bezik esan dute, beno, hemendik datorren, kanpotik datorren digitalizazio hau, ez dator bat gure balioekin, gure dinamikekin, gure hizkuntzarekin, eta hor bere gain hartu zuten ardura, esateko guazen gure tresnak sortzera, guazen alternatibak sortzera. Orduan, ja ez da erantzukizuna, bai ez gurasoak erabili behar dute Family Link, aplikazio bat jarri ahorraren mugikorrean ikusteko zertan da bilen, baizik eta zuzenean aurretik sortzen den digitalizazioa segura baldin badagude tresnak hori saihestu behar izateko, askoz hobe. Eta orain, irtenbidea proposatzen zutena zen legedia, ez da, gobernutik, lege bat, jarri behar dute, edo edukia murrizteko, edo ikastetxeetan ordenagailuak ez erabiltzeko. Bueno, hor, legediari erreparatzen badiogu, oraintxe betan, Euskal Herrian badaukagu akordioa, 2022koa, non Eusko Jaurlaritzak akordatu zuen Googleekin ikastetxe guztietan Google jarriko dela, eta Google izango dela norma. Oraintxe bertan dugun legedi hori, zera da. Baina esan dugu badagoela jendea erantzukien zuna bere gain hartu duena, beste alternatiba bat sortzeko, eta baditugu sistema eragileak euskaratuta, gazten pribatutasuna, gazten segurtasuna zainduko duena. Orduan, hor badaukagu legedia horretik, gure komunitatean horri erantzuna ematen ari dion jendea. Beraz, eta maitzeko, nire gustatzen zaidan anekdota bat da Narzisoren 3 zauriak, eta hor hitz egin dugu nola digitalizazioak zauriak egiten dizkion gazteriari. Hor, Narziso bazen, narzisismo ez dakite entzun duzuen inoiz hitza, baina da, zu zeure buruarekiko duzun kriston maitasuna, zure burua gora sartzea, eta Narziso bazen pertsona mitologiko bat, bere burua maite zuena, eta behin uretan zegoen laku batean, uretara begiratzen bere islapenari, eta musu bat eman nahi zion, baina horri saiatu zenean, uretara jauzi eta hil egin zen. Orduan, Narziso, kasu honetan da gizakia, eta historian zehar jaso izan dituen 3 zauriak, non gizakia pentsatu izan duen munduan jainkoa zela, munduan bakarrik zegoela, hor lehena izan zen Kopernikorekin, non deskubritzen da lurra ez dagoela unibertsoaren erdian, eguzkiaren inguruan biratzen dugu, beraz gizakia ez dago unibertsoaren erdian. Beste izan zen Darwinekin, non konturatzen garen gizakia ez dela sortua magia bidez, baizik eta evoluzioa egon dela, eta animalietatik ez gaituztela, oso gutxi desberdintzen gaituela, animalietatik gatoz, orduan, animal munduan ere ez gara bakarrak, ez gara goiko piramiden gaudenak. Eta beste izan zen Freud da metafora hau, Narzisoren metafora hau, 3 zaurien metafora zuzen ere asmatu zuen, eta Freudek proposatzen zuen ez gara unibertsoaren jabeak, eta ez gara ez da ere mundu animalean jabeak, baina ez da ere gure buruaren jabeak ez gara, badago zat inkontziente bat gure portaera baldintzatzen duen orduan. Gu ez gara ez unibertsoaren jabeak, ez munduan animalien artean, ez da gure buruaren jabeak. Eta hor, aipatu ez dudan zerbait izan da adimen artifiziala, eta uste dut aste honetan aski hitzaldi izango duzuela horren inguruan, baina nik gonbidatzen zaituztet edo, zauri, adimen artifizialak, ez adimen artifizialak gehiago, baina digitalizazioak sortzen alduen zauri horretan, baina pentsatzea zauri hori, benetan nork sortuko dizuen zauri hori, eta ea zauri hori sortu aurretik badagoen beste alternatibarik. Orduan besterik gabe, eskerrik asko etortzeagatik, eta espero dut gustatu izana.
Bai, eskarrik asko. Testu inguruan eman dozkuzu eta pila bat eskertzen da. Egunerokoan erabiltzen ditugu tresna hauek, baina ez jartzen hortan pentsatzera. Eta gustau jatez, gaur arteraino helduza eta kuriosia daukatzuk zela ikusten duzun hemendik aurrera euskera edo Euskal Herriko digitalizazioa, noruntz jungo dan, edo horren gurtietan nola zela ikusten zuen bakit oso galdera zaila dela, baina... Hor, nik uste dut esku hartu ezean, berdin jarraitzen aldu, hitz egiten aldugu beste norbaitek sortuko den digitalizazio pribatibo horren menpe, besterik gabe, izango ditugu gure tresnak doainik, jarraituko dugu gure zauriak zabaltzen, eta baina nik uste dut gertatu beharko litzatekena, ezakit gertatuko den edo ez, fokua jarri, erantzukizuna bera gain hartzen ari duen jendea, kontuan hartu beraiek sortu duten guztia, ze hor hiruzpalau izen eman ditut, baina zareak kriston handia da, jende pila bat dabil horretan, eta nik uste dut oso gutxi hitz egiten dela horretan, oso dela bat ere ezaguna, eta hori ikusten dugu behintzat gobernuaren aldetik, non duten fokua jarrita, eta non jartzen alko luketen, eta oso ezberdin alitzateke eskoletan adibidez, emango de facto, emango balitz ordenagailuetan sistema eragile libre bat egotea. Edo teknologia, orain badute legez, badute derrigorrez, teknologia eta digitalizazio irakasgaia. Pues irakasgai hori planteatzen baldin bada, olako alternatiben inguruan hitz egiteko benetan digitalizazioa zer den, digitalizazioa ez da Google Drive erabiltzea. Eta hori da, horiek dira kompetentzia digitalak ikasleek ikasten ari direna. De hecho, dokumentalean bertan agertzen da Espainiar estatuko hezkuntza idazkarea, bai? Eta hor esaten du, bai, kompetentzia digitalak bultzatu badira, eta baina zeintzuk izango dira kompetentzia digital horiek? Zorain arte nik uste dut ez direla landu, bat ere, eta penetan lantzea litzateke ikastean ondik datorren, eta ez soilik teknikoki, baizik eta hau bera, denbora lerro hau oso argi eduki barko genuke, nik uste dut nondik datorren, nork ikarri duen ona, eta horren gainean nola guk sortu gurea, edo nola pentsat aprobetsatu beste batzuek, baina beste horiek gure komunitatekoak sortzen ari direna, ze. Bide batez, ikusten beste gunean bururatu zitzaidan konparazioa da nola bait, oraintxe bertan ikastetxeetan sartzen ari den digitalizazioa, ingelesezkoa da, eta ustea digitalizazio euskaldunaren erantzukizun hori kanpoko norbaitengan, izango litzateke nola bait, hemen 1920 eta ikastolen mugimendu hasi zenean, espero estatu batuetako norbait ona etortzea ikastolak sortzera. Ez, hemendik sortu ziren, euskal komunitatetik, ez dugu utziko kanpoko norbait gure hezkuntza sortzea, gauza bera da digitalizazioaren eremuan, hemengo mugimendutik abiatzea, hemengo tresnak, nik uste. Ez dakit, erantzun dudan galderari. Berez, software librea eta garai baten igual etzegoen indartsuago. Esan nahi dut, nigo horatzen naiz orain dela zenbait urte, Extremadurako komunitatean eta zera inda daukat bintzat, hango administrazioak eta software librea erabiltzen zuela edo. Ez dakit, gero, arrezkero horreze bilaka ere izan duen, ez da bakarrik hezkuntzan, bestelako administrazio zeretan ere software librea gutxi erabiltzen da. Ez dakit, nunbait benetan badago eredurik? Bai, Frantzian bertan, Alemanian bertan, administrazio publikoak kode libreko tresnak erabiltzen dituzte, bai, ereduak badaude. Lotzen aldagian software libreko mugimendua, hor kontrakultura, 70-70ko hippiak eta sortu zuten mugimendua, baina administrazio publikoan ere ematen badago, Frantzian bertan. Muga zeharkatu eta pizka bat aratago eta Parisera iritsi eta hortik ere abiatzen ari dira. Kontziente dira, nola utziko duzu, aurten ezakit udan ikusi zenuten, Windows erori zenean, zenbat administrazio, Espainiar estatuan behintzat, zenbat administrazio, zenbat enpresa, blokeatu izan ziren egun oso batez, Windows zutelako. Eta Windows erori zenez,
egun oso batez galdu zituzten hegaldiak, galdu zituzten trenak, egun horretako kudeaketa guztiak, hori beste leku batzuetan ezen gertatu, Windows ez zutelako. Orduan da nolabait, bai, gure kudeaketa hori, gure datu guztiak ez daude ez da hemen. Daude beste non barrizen eta beste non horretan zerbait gertatzen bada, on afektatzen du. Eta horrek ez luke zentzu gehiago izan behar, administrazio publiko bat bere buruaren jabe baldin bada. Besterik. Zure zeatik tiraka, Estepan, hor badago haindala ez asko eta beste liburu bat, Las redes son nuestras, leno de hecho Ander eta biokaitu gera komentatzen, ez da hor, Leirek esan du, beste modu bat, baina nolabait, enpresa handi hauek indutena izan da, osea, nolabait, kultura hackerra beti joan izan da aurretik, eta dinamika asko eta asko eta asko sortu izan dira komunidadetik. Azkenean komunidadian indarra bezalakoik ez dago. Eta hortik jundira asko sortzen, ze gertatzen da, gero dator dirua eta dator boterea. Eta datoz lobiak, eta dator... Orduan, Martak azkenean esaten duna da, bain tokatzen zaigula hackerroi edo komunidadeari laugarren ze 3 aldiz ja lapurtu digute, 3 aldiz, eta jartzen ditu adibide zehatzak, 3 aldiz lapurtu digute ja da, bagoazen laugarrenaren bila, ze hortik etorriko da. Eta nik badukot gaztiontzako galdera batzuei zuzenian interpelatuko zaituztet. Eta neko nuke jakin, Leirek bota ditun alternatiba horietatik, Mastodon, Linux, diferentiak, ez? Bota ditu nolabait eskala desberdinetan, alde batetik hardwaretan, baina softwaretan eta saretan ere. Zenbat, baten batek ezagutzen zuen horietako alternatibaren bat? Gaztiak. Ez que, a ver. Bai. Eredo digital berria. Eta azkenin monopolio batea zaude zeinatzen zure, ez dakit, zeure prozedura, ez dakit nola esan. Bizka bat, hor bai faltan bota dut torsarea, hor dago bai torsarea. Bai, hor, hitzarmena Linux, esan duzu bezala, pur bat sartuta baldin bazaude informatika munduan, bai, Linux, ez dauka grafikoari daukionez, esperientziari daukionez gauza bera da, baina zure, balioen aldetik eta zure pribatutasunaren aldetik kriston ezberdintasuna egiten du. Eta instalazioa ere ez da bat ere zaila, hori, adibidez, iparraldeko ikastetxean, badago irakasle bat bultzatzen, ikasleak beraiek ikastea hori instalatzen, eta gainera Durangoko azokan aurten ibiliko dira ikasleak beraiek, beste ikasle batzuei irakasten nola instalatu. Orduan, alternatiba guzti horiek, haien ikusten da, soilik informatika munduan sartuta dagoen jendearentzat dela, baina bat ere, edo nork egin dezake. Etorkizuna hortik junbir dela. Eta batez ere, daskuntzan ere. Ez daki. Desde luego, ganorazko etorkizun bat nahiko bagenu, bestela badakigu zer dugun, ez da, gazteria burutik jota, klima aldaketa ze badaude kriston datu zentroak, eta hori klima zapusten, etorkizuna badakigu zein izan daiteken dinamika horrekin jarraitzen badugu, eta are gehiago, ez dudan aipatu adimen artifiziala, horrek askoz gehiago askartuko luke. Hau deiz, zakit, beste galdeari dagoen. Horzan, dena argi garatu da.